Hondarribia herri euskalduna, udalerri euskalduna da. Gutxi gorabehera biztanleen bierenak euskaldunak gara. Eta hala ere, euskara gutxi erabiltzen da, oso gutxi. Problema bat izaten da, euskararen normalizaziorako, euskararen erabilera funtsezkoa da, hizkuntza bizia izateko. Eta beti bezala euskaldunoi leporatzen zaigu euskara gutxi erabiltzen dugula. Hori ez da egia. Euskara erabiltzeko problemak izaten dira, arazo objektiboa da, eta denon artean bilatu behar dugu modua euskara erabiltzeko aukera ahalik eta gehien sortzeko. Bakarrik horrela lortuko dugu euskararen erabilera behar den mailaraino eramatea. Denon artean konpondu behar dugu arazo hori. Erantzuleak batipat halakoetan erakunde publikoa dira, eta kasu honetan Hondarribiko udala. Hori izango da gure ardura, udalak euskararen normalizaziorako bideak jartzeko eta euskara erabili ahal izateko aukerak sortzeko. Hondarribira abioiz etor daiteke aireportua hemetik gertu daukagu eta trenez ez dago etortzerik, trenik ez dagoelako Hondarribiraino, autoz etortzen da jende gehiena eta autoz bete egiten zaigu gure herri ederrau eta autobusez etor daiteke. Orain gaude autobus geltoki horietako batean. Horrelako autobus geltokiak gutxi gorabehera 20 bat izaten dira Hondarribian bertan. Bada, olakoetan egiten den publizitatea horratzean, ikus daiteken publizitatea, espainolez, besterik ez dira egiten, espainolez. Hori da ikusten den hizkuntza, hau da, jendea datorrenean ikusten duen lehenbiziko hizkuntza gaztelania da, espainola da. Ikusten ez den hizkuntza euskara alegia ez da hitz egiten. Hor arrazoietariko bat, zergatik euskara ez da horren beste erabiltzen. Aisialdirako, turismorako udalerri batean bizi gara, eta hortan badauzkau kirol instalazio oso onak, han bertan eskaintzen diren aisialdirako kirol egiteko hainbat jarduera eta ikastaroa, eta tamalez gehienetan erderaz izaten da eskaintza guztietan. Begiratzen baldin badugu, gure tabernetan, gure jatetxeetan, euskara ez dugu ikusiko erabiltzen denik konsumorako. Erabilgarri ez den hizkuntza ez da erabiltzen, eta hori da euskararekin gertatzen dena. Problema horiek alegia euskararen ikusgarritasuna eta konsumo alorrean euskararen erabilgarritasuna konpondu behar dira nahi baldin badugu euskaldunok euskaraz hitz egin dezagun. Gure konpromisoa da euskara ikusgarria egitea, euskara erabilgarria konsumo alorrean, eta denon artean euskararen normalizazioa lortzea. Hori da gure konpromisoa, eta horretarako aurkezten gara udal hauteskundeetan. Gora euskara. Hemen kasino zarrean gauden, eta atzean ikus daitekeen Hondarribiko agina. Agina euskaldunentzat zuhaitz sakratua da. Tamalez, hemen gure zuhaitza, agina hau, ihartuta dago, idortzen ari da. Euskararekin antzera gertatzen da. Naiz eta babestua egon, zuhaitza hau, udalaren axolagabekeria dela eta zuhaitza hiltzen ari da. Euskarari berdin gertatzen zaio, eta adibidea hau azaltzeko, hemen euskararen udal ordenantzak Hondarribian egin izan ziren 1982 urtean. Orduz geroztik ez dira berritu. Horrek zea adierazten du, garai analogikoan egindako ordenantzak erabiltzen ari dira gu bizitzen ari garen garai digitalean. Alegia, ez da kontuan hartzen orain interneten duen garrantzia administrazio publikoan arautu gabe dago. Horrek eragiten du zuzenean euskararen erabilera. Eta horrek esplika dezake neurri handi batean zergatik erabiltzen den horren gutxi. Gure konpromisoa bada agina zaintzea, saiatuko gara bizi berritzen, baina gure konpromiso irmoa eta hori bai lortuko dugula euskara bizi berritzea. Agina bezala, euskarak zaintza berezia behar ditu eta ordenantza berritzea
euskara bizi berritu ahal izateko. Hori dago gure konpromisoa euskaldunokin.